Lekeition gu aspaldi gaitu, arrantza honek kezkatu. Aizu ondarru, kakanarru oi, entzun mesedez parkatu. Zuek txalupak badituzue, baina zuena delitu, behar zenuke lekatxar hauxe, benetan oin goraipatu. Beti kontuak kontatzen zabix, eskusak bera ta gora. Portu txikia ta potinik ez, hortxe daukazu zuk proba. Eta Ondarrun arrantzaleok ze lanen segitzea hoba, horren portu txikia izatea, zeo zehaitxik izango da. Keltiar batekin azken aldian fin, baina nire aitari esan ezin jakin, jada esan beharta nahikoa ahalegin, gaztetan berdin zeu be leke txar batekin, gaztetan berdin zeu be leka txar batekin. Uzteko izan nuen inteligentzia, beraz hartzazu zeuk be, oin esperientzia, hau bularreko mina ta ezin irentsia, gaur bertan galdu duzu nire herentzia, gaur bertan galdu duzu nire herentzia. Herentzia galdu dut, ene aze mina, beraz ez dut jantziko gaurkoan domina, Leketxora joateko orain ahalegina, ondo hartuko nautela da gauza jakina, ondo hartuko nautela da gauza jakina. Ez diotzut uzteko zure neskatila, baina pentsa sortuko zaigun iskan bila, Ondarru enteratzen bada nago hila, beraz geure artean geratu dadila, beraz geure artean geratu dadila. Zer da animalia objektu egoera? Animaliak pertsonak eukiten da bera. Orduan da pertsona edo animalia. Ez da fisikoa zu da nahian legia. Itsasoak lotuta egongo ote da. Hotz zabiltz Aitor aizu aldatu behar bada. Ondarrun erabiltzen ote dugu asko. Pintxo bat emaidazu ta nik eskerrik asko. Izan leike eskerrak berriz ematea. Pintxoa zergaitikan nahi dut nik jatea. Orduan izango da nik dudan gosea. Lekitxarrantzat punto bat eta pasea. Itxora etorri behar neska bila. Horretan izango naiz, ni nahiko abila. Baina aztertu zazu neronen mobila. Behin Leketxora joan da gero bertan hila. Barruraino iritsi dira, txapelketa ta lizazo, orduko bertso zaharrei egin, behar berriro eraso. Azken arnasa itsasoari begira zenbat arazo. Azken finean ez al dugu ba itsaso hori itsaso. Gaur zerbait kendu diezazuke, ta bihar eman akaso. Balitz bezala bizitzan gaude igeri, brisa usaintzen nahiz eguzkia izan euri edo ateri. Baina aurrean daukagunari begira zer den ageri. Itsasoari begira nahi dut arnasa eman gaitzerdi. Eta ahal bada ontziz beteta dagoen portu bateri. 12 terdietan ez, ordu batetan da hasi, ta Lorentxo animo guztiok gaitu egozi. Lekitxarrik onen hauei, besarkada bat aikazi. Haiekin eta zuekin, eguerdi hontan nahasi. Muxu bat mundu guztiai, Lekeitxorainoko kasi. Hanka luze eta potoak, berdin-berdin dio kasi. Hemen guztiok baitugu desafixu irabazi. Hemen guztiok baitugu desafixu irabazi. Zait kiskali, ez naizelako estali, baina beroak barruak ere ez al dizkigu irauli. Nahiz txapelketan ibili, ta burua erabili, bertsolaritza plaza hauei eskerrak da marabili. Bertsolaritza plaza hauei eskerrak da marabili. Gustora nago bertso eskola, badua hemen goraka. Oso pozik entzun det nik eta, ondo amaitu da etapa. Nahiz eta puntu lekatxar horiek ezin izan ba atrapa. Gaur honetxek Xabatekin ba egin dutela hemen tranpa. Gaur honetxek Xabatekin ba egin dutela gaur tranpa. Gaur lasai lasai bertso entzuten, hartu dugu hortxe zili, eta bertsoa eskatu eta eman behar gendun maili. 4 egun hontan herrian zehar gu pozik gera ibili. Gora kultura, gora sorkuntza, eta gora marabili. Gora kultura, gora sorkuntza, eta gora marabili.